Baina gauza baten faltan, geratu nintzan penatan, ustan izeuken begiratzea, aztu egin jatan. Agurregin nik burgosi, naizta ez asko merezi, bueltan gentozen kriado jauna gendula nagusi. Bakoitza zazpi polizi, euren pistola eta guzi, bidea libre zitu niesi, nahi zuenak hasi. Heldu ginen Zamorana, Ifernu zulo kontada, hori bada dagon lekutik gaizala hanpada. Urte bat zuren bolata, gu hemen izango gara, bien bitarte Euskal Herria askatzen ez bada. Urte bat zuren bolata, gu hemen izango gara, bien bitarte Euskal Herria askatzen ez bada. Zein die zure izen eta abizenak? Nire izena bizena die Xavier, izatez, jaiotzaz, Javier Cruz, amoriza, zarraun hain dia. Javier Cruz, Javier, gero Xavier bihurtu dana, eta Cruz, Santa Cruz egunekoa nazelako, Bizkargi mendi, gerrako mendi famatu horretan Santa Cruz ermita bat dagoelako, taren izenean, edo haren omenez, egunekoa, Javier eta Cruz. Zarraun hain dian, izan lehike Sarriun handia edo Zarraun hain dia. Bietari dago gure familien, da nik Zarraun hain dia zein nintzen karantean, da Zarraun hain dia azkarritzen dut. Gaixo, Torreburu izeneko basari batean, mendian, Etxanon, orduan udalerriz izan Etxano, eta nik 9 urte edo neukezela, orduan anezinatu zan, edo anezinatu eben Zornotzara, Amorebitara. Hortxe. Eta noiz jaioa zea? 1941 maiatzaren 3an. Santikurtz egunean, edo Gurutze Santuaren egunean. Zein zan zure ume garaiko bertso helburu? Ze giro zan zuek zieneko zure eserrein, zein zan girori? Bertso ingurua, urrurrekoa eta urrubilea, gero haike. Gure haike zan bertso zalie, kanta zalie, da bertso erdera zein euskera zein latinez, harrepetan eban guztize kantateban, da bertsoa bebai. Orduan, nik berbetan, jaizokeratik ez da berbetan jakiten, baina gero berbetarako sasoie aile usanien, enitzen hasten berbetan, eneban ahori zabaltzen. Da, nik aikeri, haua zabaltzen hasi aurretik, ikesin otzo zen hainbat bertso. Orduan, gurama oso arduratuta zebilen, eneban aberrak egin, eman, holan, eta eneban agorik edeiken. Baina bertsoa ikesten dituen. Guramak eroan dituen, aurkiolako San Antoniora, eta San Felicissimo, eta herrioikiko santu bate zozariken dabena, eta medikuek, eta abar, da, urte bi aurrera, eta hirugarrenabe izegan nien edo martxan, da larri, halako baten, gure basari txiki bat inguruan besterik ez da, eta bueltan etxe inguruan, jolasien, umi eta entzuan, kantetan enbilela. Da zer kantan eman, ezkondu eta ezkongai, guztiok ondo bizi nahi, dirua dago nian jai, familiako buruzagiak lehen, kontu gehiago ere bai, lehenago ardo edan lasai, orain urrutitik guzai, etxian nago Andresai. Nik horrek kantatzen ditun, baina entzungo batek ez ulertzeko moduan. Baina hau azabal dute. Joina.
gure amake hori entzuan nien, kantetan, zeru zabaldu jakon. Ze pentseuen, gero berak esan da, zeru zabaldu jakon, ze kantetako edeikin badau agoa, berbetako edeiko dau. Horretan, guraike kontrakoa zan, guraike itxi, zabalduko dau, jateko zabaltzen dute berbetako zabalduko dau, esan aikeri bazkaltzea etorteko. Igual amak, ikean nik gogoan daugat, oso gogoan daugat, zelan aikeri deitzen duzun, da aikeke handik solo barrentik edo baso barrentik, da nik, da aikepe, da gura amak entzun, da gura amak erneetan. Baina horan, umieri holan ekin botzazu, zeuko lan ekin botzazu, zelan ikesiko du berbetan. Ikesiko du, jarteko zabaltzen du hau bat, ikesiko du, talatxe, gertazan. Orduan, bertso giroa, alde horretatik, aitxegantik, bertso jarriziek asko ikesten itunik. Bertsoak eta koplak eta erdera askoape bai, eta ikesten itun, da kanteu zer esaten enekizela. Eskondu eta eskongai hori gero handik, 20 urtera edo jakin eban, senbelarren bertsoa zila eta sorta osoa, eta joño, hemen nire umetako bertsoak eta ni bat baino nekizen orduen, besten bape bai matrimonioa utzia eta logo bido hiru, baina nekizen zer zinda, hemen nire berbetan ikesteko bertsoak eta alako hori seminari joan da zerrera golpe handia sentiun eban, ze ordutxe barraskuratu nahan, nire umetako berbetan hastie zelan izan zen. Eta zuen aiken, esan dezu senpelarren bertxok, zuen aitek kantatzen zituen bertxoi oso bertxozalea zanez, zer zien gehienak gipuzkoarrak, gehienak bizkaita bertxolarinak zeta tradiziotatik? Gipuzkoarrak gehienak izango ziren, gehienak gipuzkoarrak, bizkaikoa bebai, arraze behitiarenak, gero komeditokia da, Kepa enbeitena, komeditokia da gure okolua, behiakarra dantzan da ikakolua, eta nik horrek buruz ikesi nituen umetan, oso umetan, histori bat, eta euskarazkoa, baina gipuzkoaz seguruenik, gehiago, harek entzute ban guztizie, arbeta ban guztizie kanta ban, eta erderazkoa bai, desde Santurce, Bilbao, eta kanta bat zan Las Traineras de Portugalet, eta ez da gizera, kantak erokoe baina. Da orduen dana, da latinezu bai, elixan ikesten graziek emotzen, etorri jetxin kanta ingo ban, da nik latinez elixan zelan ebiltzen ginen, kanta egiten duzen, da kanta gu. Ni kanta egiten eman asko, ze, distrazio edo olketa moduen, jolas moduen, kantan eman gehiago ze. Beizek zaintzi izan nire bi erretariko bat. Eskolatik etxea etorri, hartu beizek eta basora edo beiz zaintzen orduen. Beiz zaintzen dauen, ume batek, denpori ilusi da goaikarze, beiz zaintzie, da orduen nire entretenimentu bat izetan zen, txakurrera solgeta batzuk egin, baina goaitu edo zera, eta gero, nekizen kanta guztiziek, agora punta bat ere igon, eta handi kantau. Agora puntatik. Aldanik altu. Ze orduen, jente asko bitxezan basuetan. Asko ez alkarreaz, baina zabal, da ni tontorrien, nebilenez gehien bat, gure etxi eta gure basoak eta beste usugu basoak, tontorrien egozan ez, etxano aldera edo gorosik aldera, beste aldera, nik pentsetan eman, ala bizita zen, hemen baten batzuk entzungo dabe. Nik, inoen horrien kantetan lotzatuko nintzena, pinu puntara, orduen pinu zankezin bat, pinu puntura igon, da han, holako, segiza batzuk, baiben batzuk eginez, kanteu eta pentsetan eman, mundu guztiz niri entzuten, gero, igual, horru egunien, ikeri edo amari edo bat, zuen mutiko hasi gau, estarrizi, harreke, mentik guztiz, altzau itzu eta horretik bat, niri hori guzti hori zizaten. Inoen horrien ez, baina neu bakarrik, eta pentseute mundu entzuten egoela, orduan bai. Eta zuenatik memoria handi ez dauken bertxok ikasteko eta? Memoria errepikatu ez zion asko, baina memoria ere kanta asko, eta erdeaz be kanta asko, eta
kantazale izan, da gero sasi bertzolari zebe bai. Berak naiztatan datzen da errima dute holan, azkenien bertzo guztiak amaitze bazan, ni bezalako bertzolaririk ez da munduan aurkitzen da. Hola, da jenti, berak esan, berak kantau, da bera barrein, da orduen jenti horrek grazia jotzen, bere jarreri egez jau, bere kantari, bai, kantetan hona zen, baina kantetan zituen bertzoak, ez ziren beste mundukoak, argizatzen errimire asko behitzen, neurtu ondo ekiban, neurtu desente ekiban, baina errimire aldatu eta holakorik ez. Eta zuregan noiz gertau zen bertsozale izatetik eta hainbeste bertso buruz ikastetik bertsolari izateako osori, noiz gertatzen da eta ze prozesu da hori? Hor bitarte luze bat egon zen, nik hori umetako kontuak die honek, bai bertso eta bai koplak be asko kantatzen ziren inguruen, da erromerizek asko ezin izaten nire inguruen, da eskinen, baina joaten ginen lekuen, koplarizek edo egoten ziren, trigitilari edo soinularizek edo, eta kopla kantau, eta gure jepe koplak ikestan zituen, asko eta kanta zituen, orduen, hori 10 bat urte arte hori izan nire munduen, eta bertzotan be, bai, egiz izateko bertzotan be, 7 urtegaz, nire umetako lehenengo saioa egin nebanetik, jentie, Torrebroko mutiko bertzolari izate ban, da hori niri etxaten larri guztetan, ze jente aurrien, edo noiz zer jai girua edo etxeko konbidotza egunetan eta horlan, beti etorri zan momentua, oin kantara gure etxe, kantan azta zanez, edo noiz, azta zanez, nik beti ikusten eban, hemen bertzo bat eskatuko zieta. Javi, bota bertzo bat eta hori niretzat izate zen, mehatxu, amenazu ondize eta ies egiten ebilten nintzen. Baina, jente hartin egon gure, baina eskapo egin gure alde batera, ze etorte jaten da batzutan enean ondo kalkuletan, da harbitan ninduen. Baina nire nintzen bertzo laezia egun baina, haike hasten zen, da Javi, eta dana zaratak eta zozer egiten. Hori zan, hori apur bat niri umetan horrek zosten, mesede handik egin, ze bilurretan egoten nintzen beti, noiz hori zi momentua aileego. Hori 10 bat urtera arte, Karmeldarren komenture joan arte. Karmeldarren komenture joan itzenien, eroan inoenien, joan 10 urteko ume bat, 11 jeugiko nituen, joan bestatzen, normalien, beste motibo batzuk aileek izaten da. Orduen, nire tristura guztiz dinartien pos banuken. Behintzat hemen inok etxoste bertzoik eskatuko. Hori izan nire konsolazio bakarra komenture Zorrontzako Karmeldarren kolegiora komentu esan, joan izenien. Baina gabonetan ganik egin duzen, eta gabonetan afari berezitxu eta espeziatxu eta jateko ere eta zera, eta nek izela eta zer esan barri fraile batek urten, da oin, hemen bertzolari zebe badauz, ordin txepentzen, hemen, bazen bat egon goda, eta nire izenik inok ez daki, eta eta Amoriza tú también, Amoriza, saben, acabo, ontsi galduno. Han, beste horako bat, azpeitiarren bat, askoitiarren bat edo, eguan, zozareki bana, edo, danibe urten, saio baten bihar izan gendun, saioa, zelako saioa izango etezan. Eta hori, gero, 2. urtien, seminarizioa aldatu ninduena. Han bai inok ez dela eskatuko, ez euskerarik, ez bertzorik, ez ezer. Orduen, hori zen, alako utzune luze bat, danari buruz, bai bertzo, bai kanta, bakasen joetan horretan tortzen ditzen, etxien, baina han, ez. Harik eta, 16-17 urtegaz, kontzientzize bizten ez neuak garri beste batzu gitxingo baina hasi ginen da joan. Neu hemen euskera zeiki honeke jasarten da perseitzen da euskera zeiki dau. Da gu zeiki ezin jo hemen euskera zein da hemen ze pasten da hemen. Da beste guztatzu orduan nik 16-17 urtegaz izan eman hor aldakuntza eta kontzientzien sartada handi bat. Da gero, seminarizioetan da barnetegi horretan berez errebeldizerako puntu bat beti egoten danlez da batez adin horretan,
bazan eman, hau ez da ondo, hau hemen geurie eta hemen gure etxi eta geurie defendion bihut eta gure hizkuntzi eta abar, da, bueno, sartu nintzen itzuen, erdi xilien, ze euskaraz da zintzen agirizen egin, da zintzen agirizen libururik eta holan erabili edo, galazo eta bezegoan, baina ikusten bazin joan euskarazko liburuekin, susmagarriz zinen beti. Da, bueno, nik orduen hartu neban, zenbat eta kontra gehiago hartu, ni alde gehiago, horren alde gehiago. Da, antxe horreaz batera, nire uste dut bizitzako esperientzirik aldakuntza moralik handizena, antxe izan ebala, 16 urtegaz esango nauke, seminarizio txikien nengoan ondino, da, orduen seminarizioan zan, disiplina ez ganera, dominizio morala. Zuen pekatu entzentzinue besti, da konfesinua behen bizan astero eta horik ze konfestan gabizgu, eta hau da. Kontzintziko gauzek esan biher, da kontzintzien barrureño sartzen ziren pekatuek eta danak. Hau da, nik pentsenu, baina nire kontzintzien barrure inoko zer izartu negu izanezek. Balta batzuk da, niz ez, nire kontzintzien barruan, neu besterik ez dago. Jangoikoa sartu lehikela, baina nik jangoikoa ondo konpontzen izan. Jangoikoa zik genuen problemarik. Baina beste inok, zile nire kontzintzien barruan sartu. Orduenik edo zer pentsanuek tranquil, edo zer pentsanuek neu guretan egin, da neu gure moduen, da neure barruan geratzen da. Hori izan zen niretzako halako deskubrimentu zel bat, hemen barruen beste inguru guztietan domineko nabe, baina hemen barruen inortzta sartuko nabe baina. Da, arrezkero konfesinioak edo lan egiten dituen, baina jakini enbida eta botaten dituen, baina erru kontzintzi barik eta neure pentsamentu guztiak, neure gure nebazen moduen erabilearen esango nituen, konfeseko nituen, baina eneban sentitzen horren kargari zeion, hau neure kontu da. Hemen ez da inor sartuko da. Da, jangoikoaz orduan, sinesten gendun, da neban zozer da orduan, nik jangoiko eri holan otoitzak da egunero egiten gendun. Zuk gaitzen duzu, ez da? Nik hau neure barrun dauz, da zeuk eta neuk bakarri dakiguz, zaitik esan bitzeaz beste inori, zu badakizuz, orduan zertako esan bitze beste bateri zu jakiteko eta. Hola gauzek ez, jangoikoaz ondo konpontzen nintzen orduan. Hori izan zen nire kontzientzien liberazio nauzize, hori ikusi nuen, da horte gero beste guztizek. Hemen, ideologizek eta barda bestiek eta gauz asko egozan moztute, baina bentzet neure barruen, da neure lagunekin dabar, enotzen mugarek ipinit da, hizkuntzieri gitxiago. Dolan, orduan 16-17 bat urtea hasi nintzeni bertsoa ikesten liburu eta euskaltzen diek atareban 60 nik hori iruru atareban euskal kantak izeneko bat eta gehiagina bertsoa zin. Nik olago liburu euskatxu bat eta euskaltzen diek esatzen orduan Afonso egin zan dana. Atareban erosinean hori tango bertso guztize ikesin ikun buruz. Aztizeo, seminarizioan, ze komunidade osoa leku bat bestera aldatzen bet denpori biherzet esan, da edo errosari joarzetan edo pentsamentu elizkoi edo pentsamentu espiritualetan joan bizala esan hango konsini eta baina nik joaten itzen neure kautan bertzoak antetan. Errosari joarze biher bazan, errosari jo garaun ale bakotxa paseuala, agurumare santa paseuala, bertzo bat. Da bertzo bat amaitzen ebanin, beste bat, eta ordu, errozari joarrezetan, enbilene plantan, baina egunien hainbeste denbora zan isilik egon biherkoak eta holan, egunien hainbeste bertzo pasatzen burutik. Da, buruzik ezingo gonik jonik orduen, 17-18 urtegaz, ez dakit, baina miletik, liburuzka guztizie, da gero harpetan eban guztizie. Dana dala, Bizkaian, bertso eta ahozko tradizio ondia izan da, eta zuk ekertu duzu baita, baina guk ezautu duen garaien, 20. mende bigarren erdin, behar bada, Gipuzkoako urula erdin edo beterrin tradizio inbertsu izan da bertxoteko. Zuk iruipena izan duzu nola bai esateko bertsolari isolatu izan zela edo ez?
Ez, ni bertsolari zenitzenerako, aurretik, egozan bertsolari ospetsuek, Azpilega, Lopategi, orduan txapelketak 58 hasi ziren, ni orduan ondin abadek zenitzen, estudiantie, gogoan dekot lehenengo finala Bizkai izen zela, Bilboko 60 plazan, dara bete-beterik eta niretzako impactantia izan zena, zenik ondino neuken mitifikazio handiz eta joan gizun batzuk ikusi nituen gaurtik ikusi maila handiri, baina orduan egozan mailakoak Mugartegi, Azpilega eta baina beste batzukan, niretzako mirari nauzi esan, hasi amaitu jebela, nire bilur zen gehatuko tezien bertan. Eta buru makurtu eta horrek, hasiko jo, Alberdi, Pujan, Atolakoak eta beste, enikun ezautzen, orduen niretzat ezin, gizun zarrak izango, 50 urte, baina niretzat orduen zarrak eta honek hemen da, azten zin kantan da amaitu jeben. Niretzat hasi jamaitzie, ezetezan, mirarizen. Ordurako, bertzolarizien barri edo bertzolarizien estimazio eta hori, zu hori, baneuken, ze nire buruen ebizen milaka bertzo. Baina holan bat-batien, eneban ikusile eneuken holan bat-batien bertzotan eitxirik. Da txaloa, dana txaloa, holak horik, hau, mirariz eta azten zin, da maitu jeben, da. Hori xedeko gogoan, hori, 58 zen, orduen, Azpilaga, Mugartegi, gero etorri zen Lopategi, ni abadin ordeko, Lopategi famau esan, Azpilaga zezan ipez, orduan nire mesabarri ere ekarri nituen Lopategi eta Azpilaga kantureko, eta beraz, ni enitzen izolatutzat sentitzen. Egoan, tradizio labur zamarra, baina egoan. Da gero tradizio idatzi ze bai. Ze Bizkaizen bat-bateko eta ahosko tradizio ondirik ez dagoen horretan koplagintzan da ez bat-batien igual koplaria normalean, koplarizek buruz dakizenak kantetatu, baina edo sortute edo batute edo jasutan nondik edo handik bertzolaritzan ez egoan, baina idatzi ze bai, da Bizkaizen ia ez dago idazle kultu bat ez dago, bertzoak idatzi ez dituenik. Maueldarrak danak, bertzoak, danik horrek, zelan danak irakurrik edo biltzen itzen, han bertzoak topetan egin. Askoen zemie bera, hainbeste degoz, liburuek eta da bertzoak asko eta bertzoa zin. Orduen, plazetan derrizien ez egoan tradizio egon, tradizio zen, ekiputxek ekarri, da, holan. Horretan guk hemen giputxek esaten dugunin ez dut zau, ez zelako esan nahi pejoratibo horiek bintzen. Normalin esaten dugu giputxek. Da ganera, bide batez esango zuet, balizu bat galtzen zabizila Gipuzkoarrak esan da. Ze toponimizen, lekutik dator pertsona izena. Etxano, etxanotarra. Gipuzkoa, Gipuzkoarra. Durango, Durangoarra. Hori da, arau orokorra. Baina hiru kasu dauz, pertsonetatik datorrela komunidadien edo lurraldien izena. Kasuetako bat da, aezkoan ez dauz, aezkoarrak, aetzapaino. Nafarrak, ez die, nafartarra be esaten da, nafarroatarra, ez, naparra die. Da nafarroa zer da? Nafargoa. Konjuntue, komunidadean Nafargoa, aezkoa zer da, aetzen multzoa. Eta Gipuzkoa zer da, Giputzen multzoa. Hiru kasu bakarri dauz, pertsona izenetik lurraldien edo lurralde baten izena datorna. Beste guztiek tokitik, lekutik datoz pertsona izena, gentilizioak. Hiru kasu egiten da. Joño, Giputxe zareten baina zu. Gipuzkoa da Giputzen elkargoa, Giputzen komunidadea, horti dator Gipuzkoa. Da, hori balizu bat da, guk Bizkaizen Giputxe esaten dugunien, ez dugu esaten, da Giputxi ez da Euskaldunen emetue. Giputxi ez hori Bilbainuen kontu da. Giputxi Bilbotarrak azmoen. Hori. Hori ez dago zer ikusirik, baina nitzako, balizu edo, alan be, Gipuzkoan abilenien ez dut ez den Giputx, ze badakit igual, ez da bela
ontzat hartuko, baina gure txin da, gure inguruen da, ben bizkaien Giputxe esaten da nien, hemen osoan deku bat, harriarengua, deku, eta gutzagoa hemen Giputxe esaten dugu, ez dugu esaten, esan nahi txarrien, aurrera. Oso, no. Eta zuk koplak esan dituzu erromeiri giroko kopla horiek bat eta bestea. Kopla horietatik gerora kantodin bertso, amarrekok, zortzikok, distantzia hundi ikusten duzu bat bestea, bai formaz, bai teknikaz, bai estetikaz. Estetika diferenti ide. Estetika oso diferenti ide. Oso, urrekoa die, baina diferenti ide. Da hori da hain zuzen, nik pixkat koplaritzan erneute, banengoan da pixkate koplaritzie, bertzolaritza bihurtu zala koplaritzako letrak eta ez. Estetika bat, koplaritzi edeko estetika bat, da bertzolaritzi edeko, koplaritzan esatera goia. Labur esan da, erromerizitako kopletan, alde batera, koplaritziek ez dauka argumentazio bat edo histori bat. Hartzen duzu ze kantan dugu koplaritziek eta kopla kantan dugu, da urrukoak ez dago zeikusirik bihar bada urrukoak egin. Da, kopla bako txat da, osotasun bat, eta hor ez da historia bat kontetan. Gero, laburretien ez, beste argumentu bat edo eroaten, ze laburreti eta beste balizu batzu sartu bidie, ontsa esango dena da. Bertzolaritzi da, laburren ezin dabe gitxien ez irupuntu edo lautik orakoak. Orduen, hor dauz, bete lanak eta dau arrazoi batzuk eta diskursiboa da pixka bat gehiago. Diskursiboak ez da esan nahi kaparada bat edo goaikarretxek izan bideanik, ez diskurso bat zuk garatu egin behar duzu. Berzo batean, sortziko txikitze badabe, eron biezu arrazonamentu bat azkeneraino. Orduen, eta alde batera, eta ganera, bertzolaritzi izin da, akapela. Koplaritzi beti izin da, tresna musikalen bategaz, beti izin da. Orduen, beste ritmoa, koplaritzi batez izin da ganera, dantzarako. Bertzolaritzi izin da, entzuteko eta aitzeko, zer dinuen koplaritzi dantzarako izin da, eta dantzan dabilena, ez dago pentsetan, zer esaten daben, dantzan dabilena, bere gauza, orduen oso diferenti dira, orduen. Koplaritziek, dekoz ezaguarri estetika alde batera laburre izenik, errepikie oso importanti da koplan. Musikarekin doa ganera, eta kopla laburreti, baina errepikatu egiten di azkena, eta bueltan da. Dori errepiki hori, hemen txapelketak hasi ziren, eliminetan hasi ziren, baina izue, hau ez da koplaritzi, hau da bertzolaritza erorati, eroan batzuzu bertzolari baterik, etxotzuz, igual, amarrako txikizek. Ni ikusi jena txapelketa baten, final baten, amarrako txikizeri, amarrako txiki batzuen letrari, emotie, bertzoa, gainera terminologize bera, bertzorik onenen zaritze. Baina hau zer da, bertzolaritzia ala koplaritzia. Orduen, kopli da laburre. Ez da olako argumentazio, tradizioz horrek ez da esan gure orain egin legezanik, baina berez dantzarako, tresna musikal bategaz, laburrek izenik errepikie ez da denpori galtzie. Errepikie deko bere grazizie. Gane errepik gauleike lehenengoan kante duzun ordena diferentien, esanei diferentie emonaz. Errepikiek bere grazizie deko. Ez da hori elimine bier. Zepentzen da, bai, errepik gau bierri, beste guzua desango txau. Berri, ez tozu zan bier gehiago. Nahikoa da. Mendi altuen edurre, bota surtera mukurre. Ez, mendi altuan edurre, bota surtera egurre. Alaba galanten amak, mutil santarren bildurre, kante bozu, ez tozu gehiago zerbir, ez hasi hori errepikan beste usatzuk esatzen, ez lorrin ingozu. Orduen hori da, orduen, laburrek izenik, erromerizen dantzarako izenik, naturaren barruen izenik, bai eskien, bai erromerizen, elementu naturalak enjarrandiz jartzen dabe, da gero ez dauen lez lotura gramatikalak eta eiteko lek baundirik, eiten di, esaldizek, gehiago da diskursioa baino gehiago da bisuala. Estetika zera, mendi altuen edurre. Ez dago ez aditzik ez bota surtera egurre. Zin jozu beraz, ez dakiz zer hori eiken daun bitartien etxeko ez eiken die, gehiago da bisuala, estetika bisuala, estetika diskursioa baino. Orduen, horre guzti jok,
esaten hasi, nik ernego egiten eban horrez, da, koplarizeri, horretan Joseba Tapiak eta Leturiak eta nik edo nik eurekin lan batzuk egin, da bai, komentzidu zin, da komentzidu duten hasi zin, da zu, hemen koplaritzi orduen, bere ezaguarrez egin da, enbio ez dugu bertzolariziaz, koplaritzie iruntzi edo inbadidu bier, orduen, bakotxa, nahiz da ezaguarri urreko batzuk izan, garapen diferentiek eta kokapen diferentiek eta helburu diferentiek eta martxa eta ritmo diferentiek eta beste gezu bat die. Orduen, horreri eustie, da bizek holan eratie, aberastasun bata, da penagarriz izango litzake, bertzolaritzie, koplaritzie, iruzi. Hori izan, da bueno, nik uste da hori, nahiko nagusitu dara. Orduen, koplak hori da, bueno, hor zedie ezaguarriek, laburrek, tresna musikal bategaz, elementu naturalaz, ez daue logika hori, logika diskursiboetiko lekurik ez dau, errepikiek bere garrantzien dizedeko, bere grazizie, bere garrantzien dizedeko, eta, bueno, hori da koplaritzien apur bate estetiki eta bertzolaritzien da, nahiz da elementu guztiak, bertzolaritzien egin lehikena da, koplaritzien elementuek aprobetxeut edartu egokitu diskursua, orduan bai. Baina alderantziz gatsa da, koplan ez da lekurik bertzolaritzako arrazonamentuek garatzeko. Nik uste dut, oinbe batzutan ikusten die bertzoak, bertzolari bateri emotu motzezuz, da espadeko kontzintzi hori baitotzuz bertzoak egiten duz. Da orduan, errepikak elimineu, da bertzo puntuek gehitu. Ez da hori enbier. Hori bertzotan egizu, baina kopletan apur bat. Bueno, gero hor evoluzio bat, koplaritzan gehienez bi edo 3 puntukoak izan die beti. Eta, bueno, laukoak egin ligez, ez dut ezetzik bezango, baina hori estetika hori, genero horren barrue errespeteu, aldala, ez nazteu. Dana dela, sortzaile bezala, zuk irupena dukezu, bertsolari oso bat danak koplatan oso onden dekela, eta koplari oso batek bertxotan oso onden dekela, edo nore ikusten duzu? Egin lehike, baina bizek ondo berezik jebadekoz buruen. Ondo berezik jebadekoz, gaurko bertzolari batek horrek konzeptuek argi badekoz, egin lehike. Eta, baina, baliz euleike, koplaritzaren elementuek edo espiritu hori, bertzolaritzan apliketako eta apliketan danien, hori, gauze, politiazuk elementu naturalakin jokatzen baduzu eta horako, formula diskursibo barik lortzen dozunien, koplaritzik naita ezen bidaben moduen, laburre dalako, esaldi bat eta beste bat irudizek emon, pinturio ezer da, irudizek zelan dauz lotute. Apurua pinturio, hemen dau hau, hemen dau edurre, mendi baten, beste baten ikusten duzu Andrie, zueri egurre botaten, edurre, zueri egurre botaten, da gero pentsamentue, alako, da ikusten duzu, eta hori, dan hori, esan barik, edurretan bitartien, hotzaiten dabelez Andrie ez, lotura gramatikal da olako hori barik, ulertzen duzu ondo, hori, hori bertzutan lortzen duzu nien, horrek, balizio erantzi bat dauka, balizio on bat ganera. Orduan, bizek argideko zena, bizetan egingo da ondo. Baina ez badeko zuz argi, nazteu egiten dozu edo, da jenti igual guzteu lehizo, baina, bai, hor, izen lehike, koplaritzi izen lehike genero ona, ondo ikimozu, da bertzolaritzi genero ona, ondo ikimozu, baina, apur bate, nazte bat ikimozu, izengo da ona momentuen igual, baina, nazteu jozuz generoak. Zure lehenengo bertso idatzik, zein di? Nire Patxiko eta Kalista, nire lehenengo seminarez joan, 18 bat urte eguko nituen, da filosofize orduen, izetezan, lehenengo 6 urtiek humanidadiek edo, batxilerrantzeko azana, eta gero, pasetan ginen filosofizera 3 urte, eta gero azkeneko laure, teologize. Hori, filosofizen, bigarren nien edo, euskerazko klasi epe lortu gendu zen. Da hain zuzen, lehenengo irakasle izan gendun, gero gotzain izango zen Carmelo Etxena Nagusia. Irakasle egunkenan, da Carmelo Etxena, euskerazo klasik eta orduen, nik,
bertso batzuk, era tradizional patxiko eta kalista horako eztabaida tipiko bat ez da, pentsen eban, joan, nik honek klasin kanteko banitu, xingo litzake, eta, ara, klase harretara joatek ginen, dano ginen euskaltzaliek, zemina ez joan euskarazo klase itera apuntuta zena, are baduken garra eta are baduken ezeo zen irrikia. Baulantxe, joño, kanteon bizoazek, inoko zerreztak ez dela klasien, patxiko eta kalista, handara gizunen ez da behida bat. Klase baten, banik hemen badaibaz berzo batzuk eta Karmelo Etxenagusia, bai, kanteu. Kanteu nituen berzo galako ez da behida bat, zenarremazien hartzeko, eta nahiko konzeptu tradizionala ziren, baina, danak ekeat, degatu ziren, bai, danak, posik, da negu, bai, hori izan lehenengo, eta horre bertzu, idatzik eguaz, da hor dauz, gaur ikusik ikusten da, zer dan. Da, 18 bat urteaz, bai, da nik 11 urtetik 18 arte utzun eta zulo handi bat izan eban horre, eskendune, baina, biztu nintzen nien da, itxartu nintzen nien da hori, benetan itxartu ginen. Eta zuk arrezkeo, eundaka bertso idatzi jarri dituzu, kantok milaka bertso arrezkeo. Bapateko presiorik enduta eta erantzun behar horik enduta, zer ikusten duzu bertso abestu eta bertso idatzi baten artean? Bertso abestu bat-batekoak nahitez, kalidadez, ezin da bezien bertso idatzien modukoak. Bertso bat-bateko bertsoetan bete lana funtsezkoa da. Ezin dozu, 4 puntu edo 5 puntu edo bat dana eduki handiz beteta eroan. Da hori egin ezkero, ikio ingozun kentzuli, ez da hori. Ordu betien puntu guztizitan ez. Orduen, bete lanak ez dauka esan nahi despektibo hori. Bete lana da, osagai importante bat bat-batekorako. Gauzek esate joan bidi, azken baten arrazoitxu bat, edo arrazoi bi, edo motimozu ondo lotut eta bar, hori. Zin jozuzuk 10 ondi bat, dana puntu guztiz edan eduki handizik kantete. Hori beste guzu batzuk, bai. Da ero bat-batekoan, zin jozu pretendidu, pentseute idatzik eta denporiaz esan zen gizan, esakerak edo barrikuntzak edo holagoak eiteko edo ezin jozu desafizio handirik egin txapelketarako prestetan zara eta joan hau ingozu bat edo hori ingozu bat edo besti eta bar, egin zen gez horre jauzi batzuk, salto batzuk, bat-bati normalin egin ez da zuzenak, bai. Baina idatzi zen ez da atxakerik, eluke egon bier atxakerik, idatzi zen ez da zuzen bier bat-bateko bertzu moduen, neure ustez. Idatzi zen ez da zuzen bier azkena pentsete. Ez. Azkena pentsate da, bat-bateko nahita ezko autodefentza bat alde batetik, eta gero garzize eta azkeneko golpi edo inpaktue segurtatzeko modu bat. Seguri egiten ez pozu, beti baten azarteko zu eta onoan zara gehienetan bai, baina batzuk ez, azkena pentsetan bauzu, azkena egoki bat zer ustez, orduen bertzue ona izango da, bertzua ona izango da, ze eroago zu, arazi badakizun norazoa zen. Baina, bertzo jarri zitan ez teko hori egin biharrik, edo historia badeko zu buruen, edo sentimentu batzuk, edo esanai batzuk, eta bar, baina orduan hasi zu lehenengotik esaten. Baina ez esaten behar bada, eduki, ideologikoa, ideologize ez, egin biozu, edo doktore eta zeuzen bile joan biozu lehenengo puntutik. Da ez dago zertan pentseurik azkena, oin. Etortu batzatzu, bai, hemen txamaitu nahi joat, ze azken hau azkenerako ona izelik, orduen bai, baina metodo moduen ez. Orduen metodo moduen idatzen biezu ondo puntu guztiek eta betelanak ez dugu betelana izan bihar. Horrek ez dugu esan nahi trinkoa eta holan ez, ideak ez, baina joan lehike, gauza politiek esaten bitartien, da gehitzen, da beti gorantza joan bideu idatzile.
Eta azkena, igual azkena behar bada, ez da zu pentsa gondi jo, amarreko batekin zabiz da, 5. puntue, ez da zu pentseu, baina basoaz gorantza orduen, badeko zela horren puntuen nahikoa goizien langie, da zuen bizu, gorako salto batein. Hori pentseta gaztizi badeko zu, hori bizu, ze hortako zabiz idazten da, aztizi badeko zu, orduen holan uste den bidea orduen. Bertsolari klasiko eta batzuetan ikusten da, hori ez da bela, bardintzu egiten da bela bat batien zein idatzik, horrezan nahi du, ez da zela garatute pentsaero, mentalidade literarioan, ez. Baina oin gaur egun, nik uste dut hori, gainditu edo, adibide bat epintiko. Hontxe, Salvador Ustapide liburu Paco Aristegi idatzi, aurkeztuko da, aurkeztute da, da oso polik izango da, nik bizen miresten duaz, zuherri. Orduen, Ustapidek bertsoak jartzen zituen apur bat batien ekin moduen idaztetu. Salvadorrek ostera, bat batien barri hartzik hantzen baina Salvadorre bertsoak jartzen hasten zanien, konturatu edo konturatu barik beste zehozen bile joien ikusten da. Bier bada esan berak horako argitasun zehatzik eukiko horretan, baina hori lortzen dugu. Dinot hori, ez dago largiz, bat batien badekoz pieza ikaragarrizek. Salvadorrek idatzik ebe gainditzie zailak dienak ez. Baina, orduan hori, Ustapidek hartzen duzu Ustapiden bertso liburu eta honek bat batien da idatzik antzera egiten dugu. Ondo dago, oso ondo dago. Ustapidek egiten da bena da prosan izugarri. Ahozko literaturan prosi, hori da benetako altxor bat zelan kontetan da ben bere bilbidie. Hori da genizio baten kontu eda hori. Baina bertsotan egiten dugu bardintzu. Salvador ostera ez da. Gaurko bertsolari batek, nik uste dut horrek bizek bere iztetuela. Bat batien egiten du alda moduen, baina jartzen da, bertso jartzen egiten du, helburu bategaz, da lortzen duena ala ez, nik hor uste dut apur batek gaur egunien badaula alako hanpatze edo handitze exagerazio modu bat, bat batien txapelgetan da. Nik bertso apur bat luzik eta honekin pixkak guaituten hau. Ike zabalduan bide hori, nahi zabalduan ez joan, sortziko handiz ezan, nauzet ezan, eta apurren bariazio, amarrekora eta errepiki eta baina nire luzin, oingo luzin aldin laburzen, da orduen, nik egin eban, hori momentu horretan, baina zeuke hirubertso segizen bat batien horren beste testu sartzen bozu, detanak oso bardin egiten bada, oingo kartzela saioak apur bat, oin ganbara esaten jakene saioa, niretzat nahiko ekarri di ez da. Baina, ondo dau, azken baten egun batean da, eta espektakularea di, eta baina normalien bertso jarriek ez die, horren bestien kargeu bier. Zuge, aztize deko zu, da, bertso bako txine, da azken baten, zeuke gurosun beste bertso egin zinketa, zuge dozena bertso eki pentsetan bozu edo zazpi edo sortzi, zoaz apur bat dozifiketan, da ez bertso baten, kriston, ahokadi esartu, gelditzen zara, egon dio, bigarrena falta da, eta hirugarrena, pixkat hori, bizkorra harina eran bida, bertzolaritzien espiritueri eusteko. Beste gozo bat, ez da gizar literaturatan sartzen zarien, baina da gero metaforetan be, 8 puntu edo 10 edo badeko zuz, azken baten betelan inbizu, metafora gehitu eta gehitu eta gehitu zu, metafora bat nahikoa dan lekuen 3 metafora genbera zutzen da, da nik hori, nahikoa dok, bat ondo esan dok, da bigarrenak igual, ez dago hainbeste balizio, orduen txartu dau, horrepe, ordena bidea progresioan da, hainbeste metafora, ez dago, bier, geuze bat, azkenin arrazoi bat esateko, eta, hori da, baina hori da, bat batekoan, arrizko egiten zara, eta baina batzuk,
hori luzibe izugarritzetaz, Orduan, esposo intentetan, espasara saiatzen, estotzu urtetan, orduen, bai.